Kaixo lagunok, gaurko honetan, La Morada Maldita ero guretzako more madarikatu izeneko jolasa aurkeztu gura dutzuet. More madarikatua jolasa 7 urtetik aurrerako 2 eta 6 jokalarien artean jolasteko moduko jolasa da. Betiko moduan kaja zabaldu, jolaserako eduki dana atera eta jolaserako prestatuko gara. Hementxe dauku more madarikatuan jolasteko behar ditugun elementu denak. Alde batetik baditugu erronka txartelak, bai? Erronka kartak, ikur honetako kartak, bai? Eta jolasian hasteko 2 jokalari baldin bagaz, jokalari bakoitzari 5 erronka karta banatuko dugu eta erronka karta horri denak ipinibiko die. Jokalari bakoitzan aurrekaldien bera begira. Zer gehiago dauko? Protagonista importanteena, more madarikatua diamante itxurako pieza hau, ipiniko gola gainontzeko harribitxi piezan artean, maixen erdixan. Harribitxi pieza honei danak jokalaritanen eskura egon beharko die. Eta azkenik baditugu girotze txartel batzuk, girotze karta batzuk, eta honei danak behin ipiniko ditugu multzo baten mai jolasan edo mai jolasan alde baten. Nola jolasten da more madarikatua jolasea? More madarikatua jolasea errondaka jolastuko da. Eta erronda bakoitzen ingo duguena da, hobeto esan da, jokalari bakoitzari 5 karta banatu. Eta karta horrek jokalari bakoitzan aurrekaldian ipiniko die erronkak berutza begira da zela. 1, 2 eta 3 esaten dugunean, jolasari edo errondari hasiera emango dotzagu. Eta jokalari danok aldi berian, inbarko dagoena eskerretik eskumara banan-banan, kartei buelta emun eta karta horretako erronka egin, ez? Kasu honetan karta honen emungotzat buelta eta erronka horretako harribitxiak lapurtu beharko ditut eta nire karten gainekaldian ipini beharko ditut, bai? Bostot, okrespalmeno, tankera honetan. Holan, eskerretik eskumara. Lehenengoko jokalarixak 5 erronka horrek egiten dituenean, harribitxi morea lapurtuko da eta denbora geratuko da jokalari guztientzako. Zer egingo dugu jarraian? Jokalari danen erronka txartelak errepasatu eta ziurtatu ea ondo da zen. Eta bantxe ikusiko, erronka txartel horretan zer dagoen eta zelan jarraituko dugu jolasian. Guazen ba! Errepasatuko ditugu erronka txarteletako erronkak ondo ditutan. Kasu honetan, eskuratu behar nituen forma horretan koiziditzen da bien, 2 harribitxi edozein koloretan, eta zuzenak die, beraz, ondo. Kasu honetan, gehien errepikatzen den harribitxia, kolore eta forma honetakoa da, beraz, ondo. Bestalde, 6 alde dituen harribitxi bat edozein kolorekoa eskuratu beharko nagoen, beraz, 2, 4, 6, ondo. Edozein formako harribitxi bat, baina kolore hori eta berdea daukena, eta gehien errepikatzen dena hauxe da. Beraz, nik 5 erronka txartel honek ondo inditut, eta 5 erronka txartel honek niretzako izango die. Nire aurrekaldean jarriko ditut, gora begira. Erronda amaitzeko hori da, jokalari bakoitzak eskuratu dituen erronka txartelak bere aurrekaldean jarriko ditu, eta jokalari batei espaldi badotza emun denporia bere 5 erronka txartel guztiak egiteko, egin gabe geratu dienak, harribitxi aspira joango die bote izango balitzake bezala. Eta oin bai, erronda berri batei hasiera emuteko, kartadanak nahaztuko die, eta jokalari bakoitzari 5 txartel berri banatuko jako. Zer gertatzen da girotze txartelekin? Errondatik errondara, harribitxi morea eskuratu dagoen aurreko jokalariak girotze txartel bat hartu beharko dago. Eta girotze horretan agertzen den proba edo erronka, inbar kontutan hartu beharko dago, erronda berri horretan. Kasu honetan, honek esaten dago, eskuek atzien dauketela jolastu beharko dutela. Eta banan-banan, inbarko dutela, eskuak beti atzien ditu dela erronkak egiten saiatu. Ze girotze txartel gehiago daz? Altuan esatia, aulkitik zutitu eta aulkitxari bira baten botia, pixka girotzeko txartelak. Jarraitzuko jolasian?
ronda berrixa amaitu dugu eta konprobatu dugu azkarren indauen jokalarixak bere erronka guztiak ondo asmatu dituela. Beraz, bere 5 kartak beretzako izango die eta aurretik more madarikatuan azpian zauzen boteko kartak be norberandako izango die. Hola jarraituko dugu jolasean erronka txartel guztiak bukatu arte. Eta zer da egin beharko duguna bukaeran? Jokalari bakoitzak eskuratu dituen erronka txartelen puntuak batu beharko ditu eta puntuazio altuena eskuratzen duen jokalariak izango da irabazlea. Hauxe da more madarikatua jolasa, madarikatutik gutxi daukona eta giro itzela jartzen duen jolasa. Gaurko bideo hau gustoko eduki baldin baduzue, sakatu atsegin dut botoiari. Eta aurrera etorriko dien mai jolasen azalpen bideoen berri eduki gura baldin baduzue, harpidetu gure YouTubeko kanalera edo segi adi gure sare sozialei.